nik lan aiteten tokitik gainea errepresentazioa, esan nahi du. Jaeli edo Grimes bezalako artistak deskurritu nituen, ekoizlekziala, behaien musika propio egite zutela, bai zeukatela frontwoman postu hoi, baina oso modu desberdinen. Dontzan momentum bat, ez dakit, ariketak iten estudio baten, talde bat grabatzen. Maia ez dijoa, ez dakit eman mikrofono daude, zirkuito ez dugu ondo entxufatu, ez dakit zer, eta igual esan, nik uste hau dala, eta gizonezkak probatu. Alduten gauza guztik, ezik zurea. Nik esan dako ezik, egia da, ez dala precisamente lurralde bat kriston poblazioa arrazializatuakin, baina geroz eta gehiago. Musikan superbotere bat izan beharko bazenu, zein litzateke? Mugagabeko aurrekontu aurkitzea. Ongi etorri beste atal batez leku baten bila podcastera, Iraia Kamra naiz, astero esaten dizudan moduan, eta hementxe gaude beste aste batez, Euskal Herriko emakumeen egoera jakiteko, gaur bereziki DJ eta elektronika munduan sartuko gara, egia da aurreko ataletatik desberdina de mundu bat dela, baina hau ere arakatu behar dugun mundu bat dela, ze bertan bizi den egoera ere aztertu behar dugu, eta Euskal Herriak ere jakin behar du. Musika munduan badakigu emakume orokorrean ordezkaritza baxua daukatela, baina batez ere esango nuke agertokietan, ekoizpen mailan, kudeaketan eta beste estrategia rol batzuetan ere emakumeen ordezkaritza oso baxua dela, eta askotan talentu eta sormenaren gain beste gauza batzuk ere kontuan hartzen dira publikoaren ikuspegitik, behar bada beharrezkoak ez direnak, ez? Eta horretarako gaurko gonbidatua Alai Ormazabal izango dugu, hemen izango dugu gurekin, Alai Tolosako ekoizle eta artista elektronikoa da. Soinu intimoak esango nuke batez ere lantzen dituela, baita emoziotik igarotzen den musika bat ere publikatzen duena, eta elektronika, pop alternatiboa, soinu etereoak ere kombinatzen ditu bere musikan, eta berak hobeto aurkeztuko du bere burua, horretarako gurekin daukagu. Kaixo, Alai, zer moduz? Osan da. Pozik. Bai. Posten naiz. Ongi etorria eman, lehenik eta behin, eskerrak ona etortzegatik ere. Eta, podcast haunik beti galdera berarekin hasten dut, badakizuelako podcast honen izena leku baten bila dela. Helburua dela, emakume musikarientzat eta sortzaientzat leku bat bilatzea. Eta zuretzat galdetu nahi nizun ere, zer esan nahi du emakumeak musika munduan Euskal Herri mailan beraien tokia izateak? Banetzako gehien bat, nik lan aiteten tokitik gainea errepresentazioa, esan nahi du. Ze, karo, generalen, mundu osoko industria musikalen, nahi beti pasa izan du zait, emakumeek ikusten ditun postu bazala frontwoman bezala edo abeslari bezala. Eta nik banekin, txikitatik intuizio bat neukan musika mundun ibili nahi nula, zarragoan itzenen, baino enun nere burua postu hortan ikusten. Eta pixkat gehiago harakatutakon, eta netzako, nire ustez, nahiko nuna baino berandugo izan zan, unibertsitate neola, Jaeli edo Grimes bezalako artistak deskurritu nituen, ekoizlekziala, behaien musika propio egite zutela, bai zeukatela frontwoman postu hoi, baina oso modu desberdinen, pixkat eszena oso desberdin batetik eta lan askoz tekniko gaiten. Eta horiek, 20 urtekin deskubritu arte, nik enun ikusin ere burua islatuta beste inon. Hoi da, nik hartu nezaken postu hortan. Zenun ikusten, badibidez, gaur egun baita ikustea, esan eta superondo dago, eta jende asko gustatu zaio, abeslaria dan emakume bat, pilo bat dantzatzen emakume bat, normalen oso normatiboa izatea itxura, gero ez da gutxigo, eskerrak, baina en plan supermakillatuta, gorputz perfektoa, ezakit. Eta nik esaten nik zirko ezetingo. Hor ez txartu nahi. Ez da nire zirko mota, nik beste zirko mota bat nahiet. Eta emakume hauek deskubritu nitunen, eta ikusten honen behaien lanan euneko handina ordenagailu aurren musika egiten egotea zala, esan hon, behin goz, baina 20 urtekin deskubritu eta guain hasiko naiz, guain ikusten posible da lanetzako, zenik txikitan beti ikusten hon, adibidez, Farrell edo Rick Rubin, eta esaten hon, nik hoi nahi dut, baina, karo,
nola esango Tolosako ume txiki batek, farrel izan nahi dut, Ja. Zer da hoi. Bai, orduan, ni gehien bat falta sumatzet Euskal Herriko eszenan ekoizlan figura ezagunagoa izatea generalen, ze ekoizla gabe ez dago musika, literal, baino ekoizlean figura gehiago rekonozitzaz aparte emakume ekoizle oso gutxi daudela. Bai. Osea, eske bentsa pentsatzen eta biok urtzezkit igual gehienez. Ezin izan. Eta gaina asko gertatzea beste artista batzukin lan aiteakon askotan, eske nahi etorri zaizkit, jakindakon ekoizten dakitela, etorri zaizkit emakumezkok edo kolektibokok dian pertsonak, en plan, baukazunaren musikaitea mesedez beti, en plan, ekoiztea, beti nijoa gizonen gana eta ez duten ere musika oso ondo ulertzen, eta, naiz guztiz komodo sentitzen, ez da estudio baten baiekin lan aiten daula, pues, garrantzitsua da. Gainera, galdetu nahi nizun oro ere, DJ eta elektronika munduan eta gainera Euskal Herri mailan emakume izateak zuretzat zer suposatzen du? Netzako nere babeslekoa da. Eta uste zentzu guztia daukala hortikan etorri izana. Osa, nere musikan ibilbidea hortikan hasi izana. Esango nuke, zentzu hortan Euskal Herrin kriston zortea daukaula. Ze illa die emakume gehiago daude gizonezko baino, ez dauzkadatuk, Ez dauzkadatuk. Zure ustetatik abiatuta. Bai, eta baita, ni biltzen naizen eszena, esan nahi dut, elektronika munduan barrun, jendeak bat bakarra bezala ikusteula, genero pilo daude, eszena pilo daude, eta hoi, rollo oso desberdina daude, taldetan bezala, badago jendea, house, elektro edo tech houseetik gertugo dagoen musika iteula, nire ustez, motzen jarrita heterogoa. Eta gero dago, ez dakit, eszena oso handi bat, queerra dana, emakumezko dana, jende razializatuan espazioare bai, ez dakit, okurritzen ezkit badibidez da badaban fiesta guatxa bezalako festak oain dela urte gutxi etzeuden eta jende arrazalizatu latinoantzako indako festak dira, queerrak dira, ez dakit, orduan, karo, ni moitzen aizen esena pixkat hortikan gertugo dago Tomorrowland batetik baino, ez nahi, olako estena bate bai bada hola Euskal Herrin askoz maskulinizatugoa. Baina netzako babeslekoa da, ze, eske gaina DJ estena horiek, queerragok, femininogok dianak, baita babesleku izateko sortutako tokik dira, eta, nire ustez beti undergroundak izango dianak, baino funtzioa hori da pixkat. Orduan zentzortan, ni super ondo. Babesleku gisa. Bai, total. Gero jat, karo, eske nino, hanka bat alde baten da besten daukat. Ze beti daukat pulsio oso handia pop musika egiteko, pop musika entzutetelako gehien bat, baina komodo sentierazte egiten eszena berez diena da, eta nahi pintxatza pilo gustatzen zaite, osea, super divertigarra iruditzen zaite, eta esperot inoiz ez gelditzea, en plan pintxadako egitzea, ez da hola. Baina ekoizle bezala, bai, asko interesatzen zaitela popa. Orduan, karo, nik uste resistentzia oso handia eukietela pop musika itea, eta nire ekoizpena pixkat alde hortatik eramatea, ze eukituten hola sarrera gutxi batzuk taldeen zirkuitoa, kontzertuk ematean zirkuitoa, hain desberdin ikusteet. Eta hain arrotz zaite zait. Nik uste asko gustatu zaitela. Baita paniko eszenikoa eta holako historiak daude, baina ambientek hain desberdinak ikuste ditut. Nahiko ezakit, kostain zaitela nik uste hor sartzea. Bai, gainera, ambientaldetik aipatu nahi dizun ere, ze musika elektrikoaren mundu askotan, elektronikoaren mundu askotan, bai lotzen da giro maskulino batekin, maskulinizatua den giro batekin, eta oroar musikan eta bai Euskal Herri mailan egia da askotan aipatzen dela ez, talentua bi aldiz frogatu behar dela, emakumea izategatik bakarrik, eta presio eta aurre iritzek ere, papel handia dutela, hontan. Nik galdetu nahi nizun nolako izan den, zu kontatuta ere, nolako izan den pixka bat zure ibilbidea mundu horretan?
nik uste maskulinizatugoa dala, basikamente katxarro gehiago daudelako. Teknologia gehiago erabili bar dalako. DJP bat ezautzitu emakumezko diala, soinu froga iritsi, soinu froga bezalako, talde batena bezalako ez dia, normalen USB probatzea eta gutxi gehiago. Bai. Baina, askotan, froga batea iritsi, edo jobe autentoki batea iritsi, eta igual bere manaierran gana, joan en plan, torri tal, pentsatzen DJ-a manaierra zala. Eta zan como ez DJ-a ni naiz. En plan, ez ez pentsatzen botoiak eta gauzak erabiltzen daki dela, osea, hoi piloa gertatzea. Eta nik uste igual maskulinizatukoa dela zentzu hortan, baita DJ asko ekoizlek dialako. Eta ekoizle emakumezko oso gutxi daude. Eta normala irutzen zait, Osea, nik adibidez sorteukiet ekoizpena ikastekoa, eta nire klasen, 60 baginen, 10 ginen iristen emakumezkok. 8 bat izango ginen. Eta 3 ez bitar. Baina, bueno. Baina, osea, oso gutxi. Eta normal, osea, karo, ni ikusentzunetik netorren, eta eneukan perfilain teknikoa, nire klasen asko ingenieriok zian, karo, audio ingenieritza, eta denetik ikusi bar genuen baita master hortan, osea, nahiko teknikoa zan. Ni beldurtu nitzela, bueno. Baina, klaro, horrek itiziten baita, osea, ikustea gehienak gizonezko diala, eta gaina ingeniero diala, eta ezagutza tekniko asko zaundigoa daukatela ni baino, ni superatzen gatzen itzen, osea, isil, eta nire klaseko beste emakumek bai, karo, isilik gatzezea, ze gaina askotan haunditu iteia, gauza tekniko buruz hitzeiten. Eta, egontzan irakasleen bat, igual esatezula, urrengo galdera beak erantzun gau. Edo egontzan momentun bat, ezakit, ariketak iten estudio baten, talde bat grabatzen. Maia ez dijoa, ezakit eman mikrofono daude, zirkuito ez dugu ondo entxufatu, ezakit zer, eta igual esan, nik uste hau dala, eta gizonezkak probatu. Alduten gauza guztik, ezik zurea. Nik esandako ezik, eta azkenen nik esandako azala, eta karo. Osea, momentu hortan kontuatzezea, pues, daukazula, impostore sindrome superfaltxu bat, berez, pertsona guzti horiek ez daudela zure ezagutzan gainetik, eta, baino eskeda, hain arrotza, asuntoa. Eta aipatzen genuen hori ez, 2 aldiz erakutsi behar izatea, claro. Zuk ere beraiek gaina dakizula. Hoi da, osea, aukera guztik probatu, eta azkenekoa zurea probatu, eta azkenen zuzena izatea. Hoixe. Ez dakit, normalitu zai jende atzea... Bai, gehatzea. Hartzen gehatzea, eta ez atrebitzea espazioetan sartzea, ez da erreixa. Osea, netzako, adibidez, irakasle gutxi batzuk egontzian, begia eukizutela eta ikusi zutela, eta zentu da izu. Ben beste batzuk eba erantzun gaue. Eta balio berdina eman, behaien ezagutzai eta gureai. Baina, bueno, gero mundu profesionala beste historia bada. Eta askotan ez dago lako jendea. Zure kasuan, zein izan dira erronka nagusiak bai DJ eta bai ekoizpen munduan emakume izatagatik identifikatu ahal izan dituzunak? Sormenen nik nire espazioa sortuet, asko kostatu zait jendeakin kolaboratzen hastea eta beste batzukin lanen hastea, nire izageragatik, sin más. Baino, mundu profesionalen, nik esango nuke gauza gogorenetarikoa soinu frogak diala, tio. Osea, soinu frogak dia gauza bat nahiko violentok ite zaizkitela. Eta pertsona baino gehiago esan dit, emakumezko batek baino gehiago esan dit, en plan, azkeren gehienetan tekniko gizonezko dia. Gau, nire kasun, behaik ikasi guenan berdina ikasi, segurura. Ni momentu hortan kontzertu bat ematea noa, eta nire ordenagailuta teklatuta txorradakin noa, baina perfectamente dakit behakin behaula naiten. Baina ez dute hori kontun hartzen. Eta behar bada esaten badiezu ere, dudan jarriko zaituzte orduan. Bueno, por supuesto, baina asumituko hau ez dakizula ezak mikro batek nola funtzionatzeon. Orduan, pasa izan du zaitela, esan tekniko batek nola hartu baten mikroa, ondo iristeko ahotsa, eta ahotsa nundik amota garrun, da nola nun giratu behar mikroa, eta esaten... Badakit. Bai, netzako okerrena soinu frogak dira. Eta pena mateit, pena mateit, asko pozten naizela teknikon bat iriste zaitenen,
Osa, tokatzen zaitenen, eta zaten, jo, gaurko teknikoak intze ondo. Eta etzai pasauen digan teknikoa emakumezkoa izatea. Ja. Eta, jo, pena mateit, egia esan. Baina, bueno, ez dizuten esken normal eritzen zait. Ja. Osa, dauden aktitudekin, Faia dago. oso gorra da, bai, oso hostila itea dena, oso violentoa, bai. Zeitzeiteko modu dia, asumitzea ez dakizula, Bai. pereza. Jarrera kontuti dator. Bai. Jaialdi eta kontzertu askotan die bezala egoteko aukera izan duzu, esango zenuke zuk ekoizten duzun generoan eta mugitzen zaren giro hoietan giro maskulinizatu bat dagoela? A ber, ni joeten festivalak oso txikik dira. Orduan nuke jakingo. Suposatzet haunditan badala hola, eta jo, hain dela gutxi, ez dakit, ikusten naiz TikTok asko eta Reels asko nola festivaletan eta hola asko sartuian emakume kartelen kuotagatik eta laguntzak eman dialako eta asko inzentibatu alako instituzionalki asuntoi. Eta bueno, gero festivaletan programatzen lan egiten jendeak beti esateu eta beti izan duit lehenengo programatu iteala eta gero daudela bilera batzuk esaten, bueno, oain guazen talde lokalak eta emakumek bota izenak eta guazen reienatzea. Porque hau, pues, kupoa betein behar da. Baina hola programatzea. Orduan, fuerte, no? Bai. Baina, oi reels asko eta ikusten hona izela azken aldin, esateuenak, pues, eukitzen aigean atzerapen politikoakin, konservadurismo batea bueltatzen, nola ja berriz kuota horiek ez dian nahi kubritzen, eta lotxi gabe gainea, osea, berriz atzea bueltatzen nahi dala asunto hoi, datun aldetik dola esate izute, osea, ez diala ikumplitzen, instituzionalki jarrita zeuden kuota horiek edo premiatze zian kuota horiek. Así que, bueno. Zuk adiz gogoratzen duzu momenturen bat edo adiez jaialdi batean edo bueno, kontzerturen batean non generoak eragina izan duen direktuki zuzenki zuri. Nik esango nuke soinu frogatan tala izatea, osea, talde teknikoekin lanen. Bai, gero baita, suposatzeta askotan kontratatu jatela emakume izatagatik. Seguro. Eta hori irakasle batek esan ziten masterren, asko kontratatuko izue, emakume zalako bakarrik. Emakumea dieia ekoizlea, gainera nola gutxi daudenez, kupo hori bete behar. Bueno, laugea. Osea, trukatzen goa. Ja. Bai. Emakumean kupoa kubritzen, klaro, asko tokatu zait, nik uste, toki kubritzea, bai. Baina itxandatzen doa, eta gauza da, postu hoi ez dela multiplikatzen. Berdina dela, eta berrik etoreko ja, eta postu horrengatik aldatuko gea, eta listo. Alde positiborik ikusten diozu? Beldurra mateit, esatizuten datu hauek, entzuterain izan datu hauek, nola kupo hoi ja ez da nahi betetzen ez. Eta, osea, lehen bat bali mazan, bain zeren gatze bagea, alde hortatik beldurra mateit. Beharrezkoa irutzen ezkiz medida horiek, baino, ez dit, osea, pena mateit alare. Ze, osea, erakuste izu programatzaien barrutik ez dalateatzen. Postui jartzea hor, edo emakumei jartzea hor. Bai, dela gehiago behar batetik sortutako zerbait eta kumplitu behar delako. Bai, eta askotan laguntza jasotik duzelako, egiten baute, o lo que sea. Ez dala behaiek benetan emakume musika konsumitzeuelako eta gustatzen zaielako iteuela. Osea, orduan, bueno. Zu, aipatzen ara ginen ez, hainbat jaialditan egon zarela, eta bueno, askotan ez da jaialditan egon behar ikusteko, kartelburuetan zein dauden, edo bueno, line-up horietan ez da, gehienak gizonezkoak izaten direla. Nola ikusten duzuzuk gaur egun emakumeen ordezkaritza jaialdietan? Bai zu juten zarenetan, eta bai ikusten dituzun gauz horietan. Egia esango izut. Eskari gizen ezkodun taldek ia ez ditu konsumitzen. Orduan ez ditu bidatu egite. Esketzaizkiri interesatzen. Orduan, festivalen batea jun eta faltan bota, enizuke, osea, eskotan kartel bat jartzizu eta konformatu itezea, ateatzen egin da jazta. Eta etzea fijatzen, ez daki zer falta da, o baki zer falta da, edo... Orduan, askotan, jutegea ja,
jarrita donakin, gizonezko askoz gehiago daudela, ba, seguro, eske seguro. Nik ez diet energia asko dedikatzen, zetzaizkit interesatzen. Bere baina, naiz eta ez ikusi, ez interesatu gizon taldeak, zuk jaialdi bateko kartel hartzen baduzu ikusteko zuri interesatzen zaizuna, behar bada ikusten duzu daudela bi. Ja, berrogeitik. Ja. A ber, hainbestia zai pasa, baino bai, pasatzen nahi da. Pasatzen nahi da geroza gehiago. Bueno, ezakit, ni festivala honditan geroza gutxigo fijatzen nahi naiz baita, ezakit. Generalen iruditzezkit geroza gehiago diala, movida montatzeana esperientzia bat sortzeko, kontsumitzaile batei, eta ez musikangatik programatuta dauden gauzak, orduan. Pues sin más, enpresak dira. Bai. Zuk zure aldetik ezakit ze iradokizun edo aldaketa ikusten duzu beharrezkoa ezakit emakumeen presentzia kasu honetan hobetzeko? Netzako euneko talde teknikotik eta atzetik hasi behau, eta programatzaileetatik. Zenik adibidez esatizut, gizonezkoan musika etzait interesatzen, nahi programatzen jartze baiazu, seguro kartela euneko 85 emakume izango jala. Claro, ze oidan zutena da, gustatzen zaitena eta informatutana honestena da. Orduan, karo, nik uste gertatzeana dela, festival baten programatzaileen euneko nik uste gehienetan nola dela. Gizonezkoana balin bada, hoixe, oain ikusten nahi ruapet guztitan daula gizonezkoak, bakarrik gizonezkoak entzut dituztela, ezta? A ber, puntu batean jo normalitzen zaitzen, nik berdin aitet, nik empatizatzeten artista konsumitzeitut, eta gehienetan emakumezkok eta kolektibokok dira. Orduan, gauza da, programatzaileek parekatuta baleude, hori elitzaketara. Seguro programazioa baita bideo hortatik joango litzakela. Eta esan dizuten esperientzia guzti horiek eliak egertatuko, teknikari emakumezko baleude, produkzion emakumezko gehiago baleude, ez dauka zentzua estrukturalki eta atzetik itean lan guztioi gizonezko bagarrikitea. Ez dauka zentzuik. Baina gehientan nola da. Eta zuk adibidez, askotan hitz egiten dugu ez, ekoizpen kudeak eta programazio horretan emakume gutxi ikusten direla, eta hori horrela da. Daukazu teoriarik zergatiarena? Bai, seguro. Oso sektore maskulinizatua da, ambiente aldetik. Sanet, oso agresiboa da, ordu txikitan iteko lanak di askotan, orduan nik uste eta seguro ikusentzunezkotan, rodajetan da berdina pasatzeala, lan teknikoa seguro gizonezko egiteuela. Dao ambiente bat, denbora oso klabea dana, seguruna jendeak lana nahi ez duen ordutan inber dana, ordu asko inbaian lana, eta normalizatzeiak tuitu da asko, bata beste agresibo goitzeiteanak, edo formak oso erreiz galtzeia. Jendeak askotan logura daukalako, nekatuta daulako. Ez diralako lan erreixak ere. Hoi da, eta gero, lehen esan dizutena, nik uste, jende asko hoi, ioite zaiola asuntoa, kable eta makina eta asko daudenen. Literal, estudiotan hola xe da, eski fibaitezu, katxarrokin jartzeia, ez daki, demateu... Josta jutxoak, ez? Les pone, literal. Nik uste gertatzea askotan. Eta hoi, da hola aktitude asko de, igual, teknikari batek, ukibaran hau bekario bat, emakumezkoa dana, seguru nago, tontago bezala tratatuko jola, gizonezkoa balitz baino. Kable asuntokin, katxarro asuntokin, eta da hon ambientea, ja, no invita. Orduan, gehienak emakumezkoak ez izatea normalitzu zait. Eta baita formak oso erreiz galtzeialako, generalen oso ambiente violento bat sortzea. Orduan, baino lana inbarko litzaken ikuste. Jendeai, emakumezkoi interesoi pizteko. Ze gero asoziazio asko sortu ja, zentzu hortan, ekoizlek bateratzeko, teknikok bateratzeko,
behin jakinda, ez zaudela bakarrik, ze askotan hori pasatzea, ambiente desberdinetan edo estena desberdinetan oso sakabanatuta gauden gutxi hoiek, eta oso bakarrik gaudela sentitze deu, zerbait gehiago emate horrek, horta, ez diguna bat, ez digu bultzada hori ematen, eta olako asoziazioetan sartzen zanen ja kontuatzea, ez zaudela bakarrik, igual zehala Gipuzkoako bakarra, baino Bizkaian beste bat da hola, eta hoxe, baino nik uste alde hortatik inbar dela lana. Bai, ze gauza ez daudela emakumeak roloiek betetzeko. Gutxi daude, baina adibidez, Ainhoa Vitoriarekin lehenengo atalean aipatzen genuen, enez gogoratzen jaialdiaren izena, baina hasi zirela uste dut urtean behin egiten jaialdi bat dena emakumekin. Bai soinu teknikariak, bai ekoizleak, bai musikariak, dena ekipo guztia emakumeena zen. Ez, eta berak aipatzen zuen ezagutzen zituela pertsonak jaialdi horretara jun eta esatea, ostras. Eta hor konturatzen zara nik uste arazoa ez dela, ez daudela. Da, badaudela, baina behar badetzai eramaten merezi duten tokia. Claro, bai, eta segurnat, gero amigismo asko dago, esan lau teknikari daude, eta zu deitze jozu zure konfiantzako gai. Ez dezu berri bategi deitzen, edo seguru nago, ez dezu neska bati deitzen, ze ez da teknikari hobe izango. Bueno, ez que egon behaue, bai. Genero estereotipoak ere, oso errotuta duen zerbait da, lehen aipatu dizu irudiaren kontua ez, geroz eta garrantzia gehiago ematen zaiola, zuk zure kasuan irudiaren eta publiko horren jartze horren egoera edo nola daramazu? Estetikoki esan nahi duzu? Nahi berdin dit. Osea, seguruna jende gutxigoak erosiko nire asuntoa, ni presentatzen naizen moduagatik, baina esan nahi dut. Ez diot presio horri, ez de presioa sentitzen ez da, ez nire burua ez diot jartzen. Eta nik uste nire burua ikustetela eszena baten horri etzaiona inbesteko garrantzia ematen. Eta jasan izan duzu noizbait iruzkinik edo? Ez, esan ez. Heiterrik ez duteuki. Begira. Ezaki seinale ona txarra da. Ona izango nuke. Gaur egun begiratuta uste dut ona dela. Ja, esan iguala fama nivel bat guan digan ez dut lautxi. Baita. Batzutan seinale ona da, en plan, ja famatua naiz. Baina, ez zait pasa, ezakit. Nik uste parte handi bat igual, publikoagatik eta DJ ambiente hortatik etortzagatik dela. Bai, eta seguro daukaten publiko txikioi hortik handatrola gehiena eta musika beste modu bat eulertzeula. Bai. Eta nola esango zenuke adibidez estereotipoak eragin dezakela bai zure garapen profesional zein pertsonalean? Super arriskutxo eritze zait. Azkenen estetika jainbesteko garrantzia ematea edo bideoi eta olako gauzai. Osa, nahi adibidez kristonan ekatzeit disko bat eta batenen Instagramen ze estrategia ingoeten pentsatzea. Eta ja ez zita, ulertzetin inbatela, eta presnao, eta hola dia gauzako, eta lanen ezin du denak polita izan. Baina pena bateit, ze bai irutze zaitela dela proiektu batzuk, bazkenen diru eta energia askoz gehiago jundala, estetikai edo imaginario visual bati, energia gehiago sartu zaiola horri musikai baino. Eta no ez dut, tio. Osea, zertan nahi gea. Osea, bai. Eta bestalde, badira beste historia mota batzuk ez. Zuk adibidez nola ikusten duzu gaur egungo emakume musikarien presentzia, eta ze urrats falta direra esango zenuke berdintasun horretara iristeko. Ze, egia da, oraindik asko dagoela egiteko, uste dut denok dakigula, baina badaudela emakume batzuk behar bada, beraien tokia bilatu dutenak, segunetan nondik mugitzen direnez, baina oraindik asko dago egiteko, zuk adiez hortan? Euskal Herri mailan esatia zu? A ber, eske Euskal Herriko estena musikala nik uste ez dakit
prozesu nik ustet, generalen. Bai. Osa, adibidez ez dugu inoiz superizar bat euki. Oain hasi gea, eukitzen jendeak, adibidez, estadio betetzeituna, eta ez dakiz zer. Karo, ordu arte dauka sensazioa euskal musika zala oso oinarritua mitiko kantautor esatean figura hortan. Ez dakit, nik uste aniztasun hoi pixkanaka ateatzen doala eta profesionalizazioi oain hasi geukitzen superizar bat, ja denak ez dia kantautorek, badago jendea elektronika iten, edo musika urbanoa iten, ez dakit, guandikan azitzen ikustet. Orduan zaila ite zaitortan pentsatzea. Ez dizu esango superparekatuta ikustetela, ze beti pasakoa gizonezko musika gehi entzuteue, eta emakumezko askotan denetik entzuteue. Orduan gizonezko dian artistak begi gehiokiko ituzte gainen. Eta nik uste hoia publikoan gandi joala gehiago. Baina generalen aniztasun hori pixkanaka kozinatzen nahi dela ustet. Baina guantikan biden daola ustet, orduan ezakit esaten. Seguru. Esango zenuke adiz Euskal Herri mailan txikiagoa izanik eta behar bada babesa izateko ere erresagoa izanik, badagoela emakumen artean babes moduko bat elkarzaintzeko. Bai, bai, guztiz. Osea, posible izango litzakela kriston kompetitiba dautea, eta igual badago, nahi ez zaitokatu behintzat, edo behintzat nire musika antzekoa edo iten ikusteitutenak, bai ikusteitutela gehiago kolaboratzaile posible bezala, eta ez etxai bezala. Eta behin gandik energia berdina sentitzet. Orduan, nik uste zentzu hortan aktitudea hoi dala generalen. Bai, kompetitibidea egongoa, seguro, Osea, egongoa jendea hola sentitzeuna. Leia hori publikoak sortzen duen leia bada. Claro. Konparazioak egiten, bai, presioa sartzen ezakit, iruzkin ezberdinak egiten. Ja, bai. Haundigo dian artista hoiei galdetu barka egiten. Nahi ze pasatzen. Bueno, baina azkenean, DJ munduan, ekoizle munduan gutxiago izanik, behar bada leia sortzea erresagoa da, ez? Denak nahi dutelako egon ikusmiran. Bai, badaude tensio horiek programatzaiekin, Bai, baino gehiago, publiko txikiko estena bat da, osea, publiko oso gutxi daukana. Orduan, nahi eta nahi ez fetxak ezin dute kointziditu, programatzea zaila da, ezin delako astebururo kontzertuk edo pintxadak ematen dira. Zaila da, bai. Nik uste gehiago dela egutegiko tentsio bat, berez, osea, nik uste gero, DJ, osea, pintxadak montatzean daukan honak da, askotan ez dula DJ bakar batek pintxatzen. Festak iteia, eta festa hortan, normalen 12-tik 6 eta dianak, norbaitek irikitzeu, gero zakizer, gero beste DJ bat, gero beste batek itxiera iteu, orduan, nik uste joku asko da hola, gure arten, nik irikitzeko deitzeizut, beste baten zukingo zu pintxada como principala, beste baten itxiera beste batek, zaki, bata beste asko deitze deu, dena daukaulako lan aiteko gogoa, eta ambiente horietan edoteko gogoa, eta konpartitzeko gogoa. Eta elkar laguntzeko gogoa. Bai. Feminismoaz eta privilegioaz ere hitz egin nahi nuen, batez ere zu mugitzen zaren munduan, ze askotan uste dugutenak feminista garela ez, eta diez programatzaile askok seguraski beraien burua feministatzat eman gute, baina gero benetako momentuan ez, edo programatzerako unean hori behar bada ez da asko islatzen. Askotan behar bada igual ez da beraiek nahi dutelako, baizik eta ez dakit taldeak horrela eskatzen duelako, edo mila kontu egongo dira hor, baina ez dakit zuk zure esperientzian nola bizi duzu feminismoaren eta privilegioaren arteko uztarketa hori? A ber, nik uste emakumezkon arten baita badaola privilegio txuri bat Euskal Herrin, oso potentea. Egia da, ez dala precisamente lurralde bat kriston poblazioa arrazializatuakin, baino geroz eta gehiago. Eta nik uste, osea, eske,
nivel horiek bezala ikuste ditut, ezta? Osea, feminismoa bada erronka bat, baina gero hor barrun badaukau, kriston jende arreazalizatu pila, banik adibidez DJ mundun ikustetena, baina ez ditut ikusten saltoa ematen beste espazio batzuta musika munduan barrun, Eta nik adibidez hor kontuatzen naiz privilegio handia daukatela emakume txuri bezala. Segurunanik ekoizle eta DJ eta batzutan abeslari artista bezala okupatzituten espazio pila horiek privilegio bat diala netzako, eta beste batzuk ez dutela lortzen como salto hori ematea. Euskal Herri mailan hori gartzen duzu? Bai, osea, adibidez DJ asko ikuste ditut, arrazalizatu dianak, baina gero igual ez dute behaien burua prest ikusten salto bat emateko musika ekoiztea edo musika konposatzea. Gehatzeia, behaientzako, behaien gandik eta behaientzako indako festetan musika disfrutatzen. Baina igual baten bat badago zirkuloietan disfrutatu nahi duna konposatzen eta ez dana atrebitzen. Baina gehatzea, igual Latinoamerikako alin bada, Latinoamerikako musika pintxatzen fiesta latinotan. Ezakit. Zentzu hortan pixkat, pena bateit espazio izortzea nik uste Euskalen asko kostatzea ala. Generalen nivel guztitan eta musikako arlo guztitan. Izan daiteke bakoitzari behar bada igual etiketa bat jartzen zaiola, eta hortik ateratzen den unean publikoaren artetik dela... Bueno, emakume ez bazai behidatzen, ja arrazalizatu dut, horregatik. Desorek handia nabaritzen duzu baizuk, eta... Bai. Nik uste dut espazio seguruak izatea emakumentzat lehen aipatzen zenuena, ez? Zuk askotan espazio seguru gisa bizi duzula zure ingurua. Uste duzu gaur egun Euskal Herri mailan emakumeek oroar sentitzen dutela espazio seguru gisa beraien ingurua? Oain musika zaila da? Bai. Nik uste baietz, ez da? Takit. Askotan ere da zuk ere ikitzen duzuna, ez? Karo. Nik uste segun proiektuan tamaina eta segun zema jende daun proiektu hortan sartuta. Nik uste gero ez da hondigoa izan, seguru daola gero ez da jende gehiago urte asko damak izena edo esperientzia daukana industrian, ginetan gizonezko diala. Eta hor tentsiok sortza posible da. Ez dakit, bi agentzi desberdinetan egon naiz, esperientzia oso desberdina izan da. Beti gizonezkoekin lan egitea tokatzen dizu. Batzutan tensoa da, eta beste baita egon martzea prest, nire kasuan adibidez, gauza batzuk atzen utzi edo eukitzen euskan posibilidade batzuk, atek irikitzeko posibilidade batzuk utzi, eta komodo goneon toki batea jun. Edo, olako sakrifiziokin baina batzutan zure espazio seguru aurkitzeko. Pentsatzet gero ez da proiektu handigoa izan, zailago izango ala igual espazio seguru aurkitzea, industriako jende gehiago sartzelako eta gehienetan gizonezko dialako. Eta uste duzu emakumeek badukatela espazio propio bat, espazio propio bat Euskal Herrian, eta libreki sortzeko nahi hori. Nik uste hori representazio dik datorela. Orduan, zu prest sentitzeko zure gelan zerbait sortzen hasteko representatua ikusi bartzea. Eta nik uste hortan hobetu deula. Orduan, pentsatzet gero ez da gehiago da, hola. Babesoi egiten hasteko. Pentsatze gero bakoitzak bere intimitaten sortzeu edo bere taldeakin, beak sortutako taldeakin edo denadalakoa, baina nik uste lehenengo pausoa emateko zea hoi representazioa dela. Eta balin badao, erresago izango dela. Nire ustez gehiago da hoiteko, eta variedade gehiago egotea posible balitz, asko zobeto. Ez daki, seguro genero musikal asko daudela, guendikan representatzeko, edo sortzeko modu asko daudela representatzeko, ni gertatu zitzaitena bezala. Enula inor ikusten ekoizle friki ordenagailu mundu hortan sartuta.
Baina gerozta gehiago ondan ikuste errexago. Ez. Bai, askotan, beste taletan ere hitz egin dugu ez, hobetzen ari dela eta geroz eta errepresentazio gehiago ikusten dugula emakumeen aldetik, eta adibidez ez artista batzuk esaten ziguten lehen gazteagoak zirenean, behar bada errepresentazio horren bila, ia ez zutela, ez? Emakume bat esaten zutela, ostras, negia da gaur egun, ume gazteagoak direnentzat, geroz eta emakume gehiago daudela, baina egia da nik musika jarraitzaile bezala eta musika pia gustatzen zaion pertsona bezala, DJ eta elektronika mundua ez dudala ia zer kontrolatzen, eta uste dut asko dela horregatik ere ez dudalako zutaz gain, uste dut ez dudala ezagutzen edo, ez direla... hanka bat alde baten da beste delako. Nik uste horregatik dela baita, Baina ez ditudala ezagutzen behar bada ez, oraintxe esaten badiazu, esan DJ euskaldun bat, emakumea, bi aldiz pentsatu beharko nuke, zaila delako ez? Nahi, kurioso erutzen zaita ez Braban kasua. Askoz famatu goain dala, lehenago jodula Coachelan, Donostiko piratetan baino. Ez dakitzen izan lehenago gero, baino, kuriosoa da. Baina egia da, nik adiez, Brabaren izen entzun nuen, estatu mailan, Karo. Enekien euskalduna zela, eta deskubritu nuen, etorri zelako ona elkarrezketa tematera euskeraz eta esan nuelako, nola? Bai. Nik uste... Eta justo oain hortan petxatzen nintzen, pena mateit, askotan lehenengo pauso hoi, ia inoiz ez dula emakume batek ematen. Esan nahiet, oain igual zuzeneko elektronika, gerozta toki gehiago ukitzen nahi da, gerozta artista gehiago atatzen nahi dira, baino, eta ez da seinalatza batik para nada, baino adibidez, zein nahi da izaten estena hoi irikitzen buru? Nik alejo ikustet, kelepo. Beak ez daukala kulpa, para nada. Baina esan nahiet, gizonezkoa da, zuzenen iten nahi da elektronika, eta lehenengo pertsona da, lortzen nahi dela, ia edozein eszenotoki motan jotzea Euskal Herri mailan. Eta lehenago bazuden emakumezkoko egiten, oain beratzetik doazenak, bea irikitzen nahi dan bide guzti hortatik. Claro, braba zalako. Esan nahiet, gizonezko DJ euskaldun batek inbalu Coachella, nik uste Euskal Herrin lehenago zautuko zitzaiola. Bai. Orduan, pena mateit, lehenengo pausoa normalen, lehenengo irekiera gizon batek iteula normalen, eta gero jarraitzen zaiola. Gero emakumeak azaltzeia, baina lehenengo ez da emakume bat izan, zergatik. Como etzaiola aukera ematen, lehenengo bideo irikitzeko. Zergatik, talde hortatik pena asko mateit. Netzako Braban kasua super representatiboa da, eta, iritsi zait, lamentable, eta gaina beti Donostin bizi izan duala, Donostin bizi izan du, eta askoz gehiago pintxatzezun Madrid baten, Donostin edo Bilbon edo Gasteizen baino, flipante. Eta nik uste dut dela kasu bat jende asko ez duena ezagutuko, edo askotan behar bat ezakite ez da euskalduna dela, hemengoa dela. Bai. Gustatzen zait espazio sakon honen ondoren eta analizi honen ondoren zerbait ez dakit dinamikoagoa sartzea, eta horretarako, tentsio eremu horretatik ateratzeko, okurritu izaidan jolas moduko bat egitea. Vale. Eta horretarako, entzule izango digu, badatorrela galdera azkarren tartea. Amabi galdera izango dira. Vale. Erantzun beharko dituzu, beti eskatzen dut hitz batean erantzuteko. Imposible. Hori da, gehienetan esaten didatena. Orduan, uzten ditut bi hitz, eta, bi hiru hitz, eta pentsatzen baduzu, azalpena behar duela zure... Vale. zure erantzunak. Nik uste gehienetan pasako ala. Baiza, eman dezakezu azalpen bat. Vale, baina erantzun alba da, hitz bat edo bitan. Vale. Bai, prest. Saiatuko naiz. Esan berko, ezta? Vale, lehenengoa. Zer da musikaren bidez transmititu nahi duzuna? Ezin dut bitzetan, esan ja gaizkeztea. Esaldi bat. Nik uste musika itetela nere identitatea aurkitzeko. Bueno, hitz ondo dago esan. Vale. Bai, ondo, labur.
Industriaren gaur egungo egoera. Biden dago. Eraikitzen. Euskal musikaren etorkizuna. Anitza, espero. Musikan superbotere bat izan beharko bazenu, zein litzateke? Mugagabeko aurrekontu aukitzea. Ekonomia. Total. Musikaren industriako oztopo nagusia. Oso zaila. Oztopo nagusia. Komertzializazioa. Zure inspirazio iturria? Darte cuenta de que algo pasa Oso gordinki erakustean, oso, txoin, oso zintzok dian artistak. Vale. todo lo que estás intentando. Holtzan, edo, publiko aurrean sentintzen duzun emozio nagusia? Beldurra. Ez, baino gero gehiago gustuago nago. Bai. Bueno, pizkanak orduan. Sorteko momenturik onena? Pelikula bat ikusita gero. Ostras. Bai. Vale. Musikaren bidez aldatu nahi duzun gauza? Gauza bat edo... nik eukiten bizitza esperientzia antzekoa edo empatizatu dezaketen pertsona horiek bakarrik esan ditzea. Probablemente ni la persona que te Euskal estena definitzen duen hitz bat? que te está haciendo daño. Gauza asko pentsatzen ari naiz. Ez dakit. Tiene Euskal estena definitzeuna Bai, te parece que es su forma eraikitzen bai izango dut. vale. Zuri publikoa definitzeko hitz bat? Hobenak. 2026erako zure helburu nagusia? Bai pertsonalki, bai musika munduan, bai... Nik uste azken diskoakin hasi den bidea jarraitzea. Bai. Eskatuko dizut esplikatzeko sormen gustatu zait pila bat erantzuna pelikula baten Pelikula bat ondoren. ikusita gero, ondo aukeratuako pelikula bat, baina esanet... Bai, pentsatu nahi de ozeinak ez dizula Bai, balioko, baina... bai. Ez dakit, nahi batzutan, pelikula on bat ikusi, edo liburu bat irakurrita gero baita. Aurrekon eserialdi baten liburu oso bat irakurri nun, Ostras. eta gero, motzazan, Hogeita marrorri dituen. oso berandu zalako, baina musika iten jartzeko gogoan neukan. Ez dakit, batzutan asko inspiratzeiten nik uste kontatzeko moduk diala, ikustitutenen, musikan bidez berdin egiteko gogoa matit, baina nik uste baita daukaten sormen motangatik, nik uste pixkan ere identitatea bilatzeko sortzetela, orduan, hausnarketa asko barneratu ditutenen pelikula baten bitartez, edo liburu baten bitartez, pixkat ordenatu eta nere hausnarketa propio botatzeko gogoa matit. Orduan, pixkat ordigan. Zakit, burbuina jartzen zait, atope. Bueno, haizu, askotan esaten da ez arteak arte gartzen duela. Claro, total. Eta horti dator. Bai. Eskerrak besterik ez, alai, Zuri. gaurkoan gurean egotagatik, egia esan oso gustora gonaiz, eta uste dut, entzulentzat ere oso aberasgarria izan daitekela, ez dakit mundu ezberdinak ezagutzea ez Bai. Zuka aipatzen zenuen hori ez bakarrik frontwoman horiek edo talde principal horiek ezagutzea, baita ere, hortik aratago emakume asko daudela musikaren industrian, beste 1000 gauza daudela ere ikusteko eta ikasteko. Emakume gehiok ekoizpena ikasteko, mesedez. Hori da, hemendik luzatuko dugu. Bai. Mesedez, ikasteko eta gainera atrebitzeko, ez? Total. Ez dutela bakarrik, jende gehiago dagoela. Total. Eta ez dela komplikatua. Perfectamente ikastea dago. Beste Teknikoki gauza batzuk ikasten ditugun bezala. Bai. Mila esker, gaurkoan gurean egotagatik, oso gustora naiz. Eta zuei, hurrengo astean ikusiko zaituztet, beraz, hurrengo astera arte.